Bideonen ideia nagusia, zapauren odol zirkulazioa ikustea eta aztertzea da. Horretarako, zapaur batzuk harrapatu eta lokartu egin ditugu kloroformoa erabiliz. Behin mikroskopioan jarrita, ikus dezakegu argi eta garbi bere anatomia. Isatxa transparentea denez, errazagoa da odol hodiak ikustea. Halaber, ikusten diren argitasunak odol hodi batura ikustea uzten digu. Esan dezakegu odol hodi bat bitan zatitzen denean arteria batela, eta bi hodi bakar batean bihurtzen direnean benak direla.